Zarauzko udalak eta turismo bulegoak kalitate turistikoaren ziurtagiriak banatu zituen atzo, Aiten Etxe jatetxean egindako ekitaldi berezian. 11 establezimendu jaso dute kalitate turistikoarekin konprometituta daudela frogatzen duten bereizgarriak. Jon Urien alkatea, Imanol Lasa turismo zinegotzia eta udaleko ordezkarien eskuetatik. Javier López Larrinaga, Eusko Jaurlaritzako industria, merkataritza eta turismorako eskualde bulegoko ordezkaria ere banaketa ekitaldien izan zen, turismoaren sektoreko beste zenbait ordezkarirekin batera. Miren Fernandez abeslari zaraustarrak aurkeztu zuen ekitaldia, eta bideo bat ere ikusi ahal izan zuten bertaratutakoek. Aurreko bi banaketetan, 2007 eta 2008an, bi urte horietan guztira 24 establezimenduri eman zitzaien ziurtagiria. Aurtengo honetan berriz 11 izan dira. Ostatuen esparruan Olatu Hotela eta Musika Plaza eta Lagunak pentsioak. Jatetxen esparruan Lagunak, Aiten Etxe eta Talaiberri txakolindegia. Kirol zerbitzuei dagokienean Zarauzko Surf Eskola eta Pukas Surf Eskola. Pukas Surf dendak, Arribati Izozki dendak eta Otorduk ere jaso zuten bereizgarria. Ekitaldi honetan Imanol Lasa turismo zinegotziak aipatu zuen kalitatearen inguruan egiten dituzten ekimenak ez dituztela Zarauzko turismo bulegotik bakarrik egiten. Elkarlanean jarduten dutela beste erakundeekin, besteak beste Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Euskalit Fundazioa eta Basketur. Baina batez ere Lasak turismoaren inguruan Zarauzko eragileek egiten duten lana goraipatu zuen. Elkarte erakunde guztien atzetik, zuek zarauztarrak eta benetan lan egiten duzuten eragile guztiak zaudete. Beraz, ezakin nola esan, baina guk ez geha zertxore zuek gabe eta zuek gurekin azken batean denon artean egiten dugulako Zarautz. Eta Zarautz momentu hontan bihurtu da kalitatearen ikuspuntu batetikan erreferente batean. Eragile asko zarete, ostalaritza, dendak, jatetxeak, hotelak, eragile asko zarete kalitatearekin konpromisoa daukazutenak. Ez bakarrikan Zarautzen, baizik eta aurre egin duguna da zabaldu. Eta gaur ere gurekin, ikusi zuen bezala irudietan, bideoan, ez gaude bakarrikan Zarautz puntu bezala, baizik eta elkarlanean beste inguruko herriaekin ere aigia lanean. Eta kalitatean ere hor ere aurrera pauso bat eman dugu. Ez bakarrikan Zarautzen, baizik eta ikusten dutu baita Orio, Aia, Getaria. Jardunbide egokien eskuliburua egitasmoaren baitan banatzen dira ziurtagiriak. Egitasmo hori 2006an jarri zen martxan, turismo sektorean epe ertainean kudeaketaren zorroztasuna eta profesionaltasuna sustatu asmoz. Turismoarekin edo ostalaritzarekin lotura duten establezimendu guztiek har dezakete parte. Izena ematen dutenek ikastaro batzuetara joan behar dute turismo bulegoan eta zenbait baldintza bete. Hartutako konpromiso hiek denboran zehar berritu behar dira gainera, ziurtagiria jaso ondoren ere bai. Honen aritek Jon Urien alkateak gaur egon bizi dugun krisi egoera dela eta establezimendu hauek aurrera egiteko erakutsi duten gaitasuna goraipatu zuen eta zorionak eman. Gaur egungo egoera ez da erreza eta turismo arloan gutxio, ezta. Eta horregatik garrantzia handiagoa du, desanimatu beharrean kalitatearen aldeko apostua egin duten lana hori aitortzea. Zalantzarik gabe, ziurtagiri honek balio erantzia emango die negozio komplezu honetan gaitasun eta salmenta argumentu gehiagoekin lehiatzeko. Horregatik, sarituak zoriondu nahiko nituzke, etorkizuna mailarik goreneko kalitate turistikoan dagoela ulertu dutenek, merezi duten aitorpena jasoko dute hemen egin duten lana eta dedikazioa eskertzeko. Javier López Larrinagak, Eusko Jaurlaritzako industria, merkataritza eta turismorako eskualde bulegoko ordezkariak ere, ziurtagiria lortu duten kideak zoriondu zituen, eta besteak beste, turismo sektorean baikorrak izan behar dutela aipatu zuen, 2001ko balantzea oso ona izan dela, eta datu positiboak daudela esan zuen, eta bide batez, Jaurlaritzak laguntzen jardungo duela aipatu zuen.